Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongitorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 26 dugu, astelena, eta gaurkoan elkarrizketa bakarra. Ainhoa, zer moduz? Ongi pasa duzu asteburua? Bai, temperatura hobeekin, beraz. Hobe ez, egoten da, egia esan pasaren astean ja bero hauekin eskertzen da pixka bat temperaturen jaitsiera. Eskertzen da, bai. Oso ni. Bueno, gaurkoan esan dugun moduan, elkarrizketa bakarra izanen dugu, Patxi Urrutia etorriko zaigu gaurkotasuneko gaiak lantzera. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1800 urtean, Alexandro Volta italiar fisikariak pilaren asmakizuna eta funtzionamendua aurkeztu zuen. 1977 urtean, Elvis Presley abeslariak bere azkenengo kontzertua eman zuen. Historiako ikono kultural eta musikaririk garrantzitsuenetakotzat hartzen da Presley. 1945 urtean, San Franciscon, Kalifornia, Nazio Batuen Erakundeko Gutuna eta Nazioarteko Justizia Auzitegiaren estatutoa sinatu ziren. Egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario de Navarra. Eguneko lerroburu nagusiak hauxe dio, 1988 geroztik 2000 ikasle nafarrek lanbide heziketako praktikak egin dituzte Europako enpresetan. Erasmuseko 30 urte betetzen ditu aurten, baina lanbide heziketaren kasuan beranduago iritsi zen Nafarrora. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Huelvan Doñana inguruan gertatutako sutea dugu, 2000 pertsona ebakuatu dituzte Doñana inguruan sute batengatik. Matalaskainaseko hondartza inkomunikatuta egon zen. Eta hortxe argazkian jendea eta polizia kez inguratuta ikusi dezakegu. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Erroma mendigorrian birsortu da, argazki bat ere ikusi dezakegu azalean, eta bukatzeko Nafarroa alerta laranjan ekaitza bortitzengatik, beraz, kontu zibil. Bestelako gaiak gaurko Diario de Noticias egunkarian, lerroburu nagusiak hauxe dio, gobernu aldaketa eta gero erdira jaitsi dira oposizioaren proposamenak. UPN, PP eta PSNek beren politika Barkosen exekutiboari kritika egiten zentratu dute. Gaurko argazkiko protagonistak lambda munduarekiko pasioa dutenak ditugu, hortxe behan agertzen dira bakoitzaren izena-bizenak, produktu ekologikoen erosketa zuzena sustatu nahi du Bizilurrek. Eta proiektu hori aurkeztuko dute barrualdean. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Nafarroako erreginen omenaldia Leiren, eta dantzariak ikusi ditzakegu goiko aldean argazki batean, eta bukatzeko 18.000 web orrialdek edukia euskaraz eskaintzen dute. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian gaurkoan elkarrizketa bat dugu, Nick Buxton, Transnational Instituteko editorea da bera, eta hauxe diote bera adierazpenek, armen merkataritza mundu mailan bikoiztu eginda urte hauetan. Gaurko argazkiko protagonista azken arrokeko azken kontzertua eman zuena dugu, Chris Isaakek klase handiz itxi du azken arroken. Argazkian kontzertuaren irudia ikusi dezakegu, eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Lauaxeta oroimenean fusilatu eta 80 urte betetzen direnean, eta bukatzeko errefuxiatuen egoera ez ahazteko ekimenak Donostian eta Bilbon. Eta bukatzeko gaurkoan berri egunkaririk ez dagoenez, joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak gaurkoan Euskal Herri Irratian, batetik sexu erasoa egin diote emakume bati Noainen, bestetik aurtengo Nafarroa oinezek baditu doinu eta irudia eta bideoklipa ikusteko aukera badaukagu,
eta bukatzeko eraso sexistari gabe Iruña aske, protokoloa informazio horriak eta formazio saioak, informazio gehiago barrualdean. Goazen gaurko agenda eta aste honetakoa ezagutzera. Gaur argazki erakusketa San Ferminez izenburuarekin. Abuztuaren 8 arte astelehenetik ostiralera San Ferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Zibibox Kondestablean. Gaur ere ekainak 26 beroaren aurreko prebentzioari buruzko hitzaldia izanen da Nafarroako Gurutze Gorriaren eskutik, doako sarrera. Asteazkenetik uztailaren 9 arte The Whole antzezlanaren edizio espeziala izanen da San Ferminak direla eta sarrera 37 euro. Ostiraletik larunbatera kontzertu ezberdinak disfrutatzeko aukera egonen da Infernu Festen lehenengo edizioan. Sarrera 12 euro aldez aurretik eta 15 euro lehiatilan. Ostiraletik igandera Iruñako autobus geltoki zaharrean lehendabiziko Garagardo Artisau feria izanen da kontzertu eta DJ ezberdinekin, doako sarrera. Orain goazen udalerrietako albisteak ezagutzera Larraitzen eskutik. Ekainak 26 dugu gaurkoan astelene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñen eta Iruñerrian. Diak jaurtiko du 2017ko San Ferminetako txupinazoa 174 biaren babesa jaso eta gero udalak antolatutako herri bozketan. Udalak antolatutako bozketen artean parte hartze handiena izan duen 3. bozketa izan da hauxe 9.053 botorekin. Bestelako kontuak udalak alegin guztia eginen du eraso sexistari gabe Iruña aske estrategia bultzatzeko ura baita hiriaren helburu nagusia San Ferminei begira. Erasoen kontrako kanpainari esku gorria ikurtzat hartuta protokoloa gehitu behar zaio, non zehazten baita halako egoeratan nola jokatu behar den. Eta bestalde, bihar bertan, astearte honetan San Francisco liburutegian euskaraz tailerra izanen da, aurrei zuzendua egonen da goizeko 11:00 aurrera. Eta bestalde, Iruñeko udalak aurrekontua aldatzeko proiektua aurkeztu egin du, 8,5 milioi euro gehiago izanen dira osotara. Eta bestalde, literatura kontuekin aurrera eginez, azaroaren 5ean, amaituko da euskarazko literatura lehiaketan obrak aurkezteko epea, 3 modalitate izanen dira osotara, poesia, bertso paperak eta narrazioa. Joan gaitezen lehenik eta bina astelehenero egiten dugun moduan Antsoain aldera, Ainara Azpiazu Aduriz eta Paula Estebez de Diego egileek irabazi dute 2017ko Etxepare saria Arraro albumarekin, literatur sari hau Nafarroako euskara zerbitzuek antolatzen dute eta Pamilak argitaratzen ditu saritutako lanak. Bestalde, udalaren ordenantzari dagokionez, kirol instalazioetan, uda neguko igerilekuak gune hidrotermala eta instalazio osagarriak erabilera eta kirol abonamenduko jardueren prezioak arautzen dituena, hasierako onespena argitaratu dute Antsoaingo udalan. Eta bestalde, euskara ikasteko diru laguntza eskatzeko epea irekia egonen da uztailaren 24 arte. Eskaera barkatu onartzeko, Antsoainen erroldatuta egotarekin batera ikasturtean klaseen 185 joan izana egiaztatu beharko da. Eta bestalde, nirekin euskaraz zuk nahi baduzu, kanpaina abian jarri dute Antsoaingo udala ilusioz dago, ospakizun denboraldiaren zain, antsoaindar asko biltzen baitira garai horretan euren herriaz elkarrekin gozatzeko. Joan gaitezen Aranguren aldera oraingoan, Irulegi indusketa arkeologikoa bisita gidatuak eta auzolanak eginen dira, indusketa arkeologikoei dagokionez ekainaren 19tik uztailaren 2 eginen dira, zaharberritzelanak irailaren 11tik 29 eta auzolan egunak irailak 16, 23 eta 30 denak larunbata. Eta bukatzeko joan gaitezen Barañain aldera,
Nirekin euskaraz kanpaina ere estreinatu dute Barainengo udalean, festei ongi etorria ematearekin batera, kanpainak helburu du zenbait festagunetan ostalaritza eta merkataritzan euskararen presentzia eta erabilera handitzea, ikusgarritasuna ematea alegia. Kontu gehiago Barainain aldean, 2017ko Barainengo festei hasiera emanen dien txupinazoa jaurtiko duen pertsona edo erakundea, aurten Anfas elkartea izango da. Eta bestalde 2017ko udalekuetarako diru laguntzak eskatzeko deialdiari dagokionez, eskaerak Barainengo udalaren herritarrak hartzeko bulegoan irailaren 15 arte eraman daitezke. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen eguraldiarekin. Gaurkoan ekainak 26 zerua hodeitsua egongo da Nafarroa osoan, zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak utziz. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, egunaren bigarren partean mendebaldetik edo iparraldetik finkatuko dena, eta temperaturak zertxobait jaitsiko dira. Iruñe aldean gaur hodeiak nagusi ere, zaparrada txiki ertain eta trumoitsuekin. Haize ahul bizia ibiliko da, iparralderantz edo mendebalderantz joko duena eta 27ko maximak eta 15ko minimoak emango dira. Baztanen zerua hodeitsua egongo da eta zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botako ditu. Haize ahula ibiliko da, gero ipar mendebaldetik finkatuko dena 14 graduko minimoak eta 22ko maximoak utziz. Bihar Iruñe aldean zerua tarteka hodeitsua jarraituko du, zenbait zaparrada txiki ertain eta trumoitsuekin. Zenbait lekutan handiak izango dira eta txingorrarekin. Gauean atertu egingo du eta hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean ipar mendebaldera aldatuko dena. Tenperaturak ez dute aldaketa nabarmenik izango. Baztanen bihar zerua tarteka hodeitsua egongo da, zaparrada trumoitsuak eta zenbait tokitan txingorra botatzeko posibilitateekin. Gauean atertu egingo du eta hego osagaiko haize ahul bizia emango da. Egun aurrera egin ahala, ipar mendebaldera aldatuko dena. Temperaturari dagokionez, berdintsu mantenduko da. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, elkarrizketekin aurrera eginen dugu, gainera gaurkoan gaurkotasun gaiak landuko ditugu, ez da inoa lehenago komentatu dugun moduan, Patxi Urrutia etorriko zaigu eta gai desberdinak izanen ditugu, bai abiadurandiko trena, euskararen legea edo aroztegiaren inguruan. Gainera Patxik badu hitz egiteko erraztasuna, beraz izanen dugu aukera berarekin hitz egiteko.